Espainiko gobernuk Saharan egin dona orain dela 40 urte, eta 40 urte horitan gaur arte zeiten nahi dan, nik uste dela gehien bat lotsagarria, ze azken finen gaurko unen oraindik Espaini da Saharako kolonizatzailea, ze Sahara oraindik deskolonizatu gabe da. Baina, 1976-en, 15 bukaeran, utzi zion Marruekosei sartzen, Marruekos barrun da, nahi duen guztia egiten, eta Espainiko gobernuk ez do konponketak bilatzen, eta gaina Marruekosei lagundu egiten dio okupazio hori normalidade baten barrun egon den, ezta. Sartu nahi digu burun danoi Saharako arazoa bokatu dela eta dela Sahararrak eta Marrokiarrekean artean daukien nola baiteko kapritxo modu bat, eta Espainiko gobernuk ez daukela hor zeikusi, ezta. Zeikusi handia dauke, naiz eta komunikabideetan gauza horitaz asko hitz egin ez. Ezkenen Saharako arazo bat da hor ikusten deun, edo eakusten diguen gauza bakarra da, ume batzuk udaran etortzen dela, eta noizbenka karabena bat bialtzen dela, eta horrekin gure kontzientzi danak lasaituta da, ezta. Arazo politiko bat da, konponbide politiko bat behar do, eta hor Espainiko gobernuk dauke zer esan handia. Urriaren 12an, baita ere Saharangatik, Iruñan izango dira.